Gaurko bideon aspaldiko partez popurri bat ingo dut, bai? Uste dut kanaleko laugarrena izango dela hau. Ez balin badezue aurreko popurririk ikusi, edo ez balin badakizue zer dan, bada azken finean neri buruzko 5 gauza kontatzea, bai? Hola, pixka denetik, horregatikan izena du popurri. Kasu hontan, bideo hontan kontatuko dut gustatze zaiten zerbait, gustatze ez zaiten zerbait, ilusio egiten diten zerbait, amorrazioa ematen ditena eta bitxikeri bat. Asko gustatzen zaiten zerbait da boligrafo batekin eskun marrazkitxok egitea. Bai, eskua erabat beteta uki arte. Ez nik nere burua marraztea edo nik norbaiti marrazki egitea, baizik eta alderantziz, nei norbaitek marraztea. Ezagit, asko relajatzen hau. Erabiltzen den boligrafoa ere importantea da, ze oso punta fina daukaten boligrafoitako bat baldin bada, ez zai gustatzen, ze azkenen min pixka bat ere egin dezake fuerte zapaltzen baldin badezu. Baina punta borobilduko boligrafo bat baldin bada, bik normal bat adibidez, pila bat gustatzen zait. Aldiz, ez zait bat ere gustatzen, masajeek emateko erabiltzen den traste hoi, barilla batzuk bezala dauzkana, eta hola burun hola egiteko erabiltzen den hoi, zagit, jarriko dut hemendikan irudi bat ondo ulertzeko zertazain naizen, hoi ez zait bate gustatzen, ez zait bat ere gustatzen burun horrekin itea, zakit, otzikarak emate izkit, eta ez. Nik relajatzeko nahiago dut eskun marrazkitxok egitea eta traste hoi urruti. Badago, zebrabide eta semaforokin lotura daukan gauza bat amorrazioa handia ematen ditena. Saiatuko naiz esplikatzen. Zebrabidekin askotan gertatzen den zerbait da, zu iristen zea zebrabidea, eta ikusten duzu oinezkontzako semaforoa gorrin dagola. Baina ez da kotxeik ageri, ez ezkerretik, ez eskubitik, oso urrutira. Orduan, badakizu gurutzatzeko denbora sobran daukazula. Kasu hoitan, jende askok oso normala da bezala, gurutzatu egiten du, evidentea dalako ez datorrela kotxeik, eta ez dagoela arriskuik. Ez litzatekela egin behar? Baina hori da gauza bat, mundu guztiak egiten duna, mundu guztiak egite duna. Zer gertatzen da, zebrabide batea iristen zeanen, semaforoa gorrin dagonen, eta kotxeik ez datorrenen, baino zebrabidean zai, baldin badago ume bat, edo umea daukan famili bat. Kasu haitan, nik normalen gelditu egiten naiz. Ez bali madaukat izugarrizko presa trena hartzeko edo autobusa galduko detelako edo lo que sea, normalen gelditu egiten naiz semaforoa berde jarri arte. Zergatik, ulertze detelako, zebrabidean erekin batea zaidagon ume hori ikasten nahi dela arauak, trafiko arauak, edo hirian edo herrian ibiltzeko arauak ikasten nahi dela, eta iruditzen zait, ikasi behar dula eta errespetatzen dut hoi. Orduan, umea baldin badago, naiz eta kotxeik ez etorri eta naiz eta jendea gurutzatzen hasi, ni normalen zai geratzen naiz, semaforoa berden jarri arte. Zer da amorrazio ematen ditena? Ni zai baldin banao eta semaforoa berde jarri arte itxoiten nahi baldin banaiz, derrepente ikustea ume horren familia zebrabidea gurutzatzen hasten dela, semaforoa gorri daun bitarten. Ni hemen nao, kotxeik pasatzeztan karretera bati behi da, zai, semaforoa berde noiz jartzen dan, ulertzen detelako, zuk daukazun ume horrek ikasi behar ditula arauak, eta eredu emateare importantea dela, eta zu hastezea gurutzatzen, oso tonta sentitzen naiz orrun, eta horrek izugarrizko amorrazioa mateit. Badago txorrada bat, kriston ilusioa egiten ditena, gaur egun, ilusio hori pixkat gehiago kontrolatzen dut, baina txikian itzanean, benetan emozionatu iten itzan honekin. Txorakeri bada, baina kasualidadea da eta kasualidade polit bat da. Kontua da, badakizue, nik aiora izena detela, ezta? Nere urte betetzeguna edo nere jaiotzeguna otsailako 24 da. Eta otsailako 24, zehaskako egutegin aioraren eguna da, nere eguna da. Txorakeri bada, badakit, baina kasualidade bat da, ez da nere gurasok ikusi zutela jaion begiratu zuten zehaskako egutegia eta esan zuten, aioran eguna da, aiora izena jarriko dieu. Aurretik pentsatuta zeukaten niretzako izen bezala aiora, eta gainea, jaio behar nuna baino, aste batzuk lehenago jaio nintzen. Orduan, aurreatu nintzen nire egunen jaiotzeko. Ez esan, ez dela kasualidade polita. Horrek ilusio egiten dit, eta txikitan nire urtek zianen, nire urte betetzeguna zanen, eta norbaitek zoriontzen indunen, beti erantzuten nion, gainea, zorionak biderbi, ze gaur nire egun ere bada. Orduan, bastante astuna nintzen horrekin, gaur egun pixka gehiago kontrolatzen dut, baina ilusioa handia egiten dit. Eta bukatzeko bitxikeri bat, eta bitxikeria da Titanic pelikularekin negar egin nula. Eta badakitola esan da, ez dula oso bitxia ematen, baina kontua da
ez nula negarregin bukaerarekin edo, historio dramatikoarekin. Negarregin nun pelikularen hasieran. Ni Titanic atea zanen esango nuke 10-11 urteola izango nitula, eta zinea junginan ikustea. Orduan, gogoratzen dut zinen, pelikularen hasieran, pelikula hasten da itsaso azpiko irudikin, bai? Osea, benetako Titanicaren irudik agertzen dira, gaur egun nola dagoen itsaso azpin, eta bere arrastoak eta guzti hori. Eta guatzen naiz, kriston agobioa eman zitela horrek. Agobiatu nintzen pila bat irudioekin, ez dakit zergatik, baina, zinen ikusteak urrazpiko irudioiek eta benetako Titanicaren irudioiek, ez dakit, agobiatu nintzen pila bat, hasi nintzen negarrez, atera nintzen zine aretotikan, eta honitzen kanpon denboratxo bat, buelta ematen nion gorputzai, eta agobioa pasatzen zitzaiten, eta, gero ja bokatu zanen, pasazitzaitenen pixkat, sartu nintzen berriz zinera, eta segitu nun pelikula ikusten, baina benetan oso gaizki pasanun pelikulan hasierarekin. Nik uste negar gehiago egin dulan nik hasieran, jendeak bukaeran baino. Eta hoxe, bitxikeri bezala, kontatu nahi nun. Eta hoxe da dena gaurkoz, hemen bukaeran utziko izkizuet beste popurri bideoen loturak ikusi nahi balin badituzue. Eta listo, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!